bat izan, ez bakarrik fisiko, baizik eta baita egon ezina, ez? Hortaz, ikusten eban, ezin zala eduki berririk hor sartu, guzti hori baretu bai. Abian puntu horretatik, hasi nintzen begiratzen zein izan ziteken bidea hori lantzeko, eta mindfulnessa arreta osoaren bide hori aukeratu neban, apur bat ikasgelara lasaitasuna, bakoitzak bere barruarekin lasaiago zentuan izateko, eta baita elkarbizitzan hobeto moldatzeko, eskoltakotasuna neurtu izateko espazio bat sortzeko. Elkarbizitzarako tresna